Kaixo, gaur sabelaldeko arnasa egingo dugu eta horretarako lurren etzango gera. Eserita egin daiteke, baina askoz errazagoa da hasteko lurren etzatea. Arnasten dugunean, airea biriketara sartu eta diafragmak beheraka egiten du. Beheraka egiterakoan barruko organoak bultzatu eta sabela atera egiten da. Arnasa botatzerakoan berriz, diafragmak gora egiten du eta muskuluak berriro bueltatzen dira beraien lekura. Orduan horixe bizituko dugu momentu honetan. Etzan buruz gora, belange jaso eta luzatu ongi zure bizkarra, apoiatu ongi lurrean. Ipini eskuak sabelean, itxi begiak, eta besterik gabe sentitu. Zure gorputzak arnasten duenean, sentitu ze mugimendua gertatzen den sabelean. Eta orain poliki-poliki hasiko zera arnas hori sakontzen. Hartu arnasa eta eraman airea bekalderutz. Sentitu sabelak puzten dela. Arnasa bota eta hustu poliki-poliki eta eraman muskuluak barruraka. Arnas hartzerakoan bete, arnasa botatzerakoan hustu. Eta hor zure ritmoan behinera berriro. Saiatu arnasa poliki hartzen eta oraindik polikiago botatzen. Eta konturatu arnasa hartu ondoren etenaldi txiki bat gertatzen dela, segundu batekoa, eta arnasa bota ondoren beste etenaldi bat. Bizitu bi etenaldi horiek. Zabaldua duzun gehien, baina bortxatu gabe, ez datia izan tentsio handiko mugimendua. Eta orain, poliki-poliki, hankak luzatu, besoak lurrean utzi, eta berriz ere utziko diozu gorputzari bakarrik arnasten. Konturatu nola zauden momentu honetan. Eta pixkanaka, belaunak berriro jaso, alde batera egin, eta eskuekin lagunduta, eserita jarri. Oso ongi. Arnas hau, ahal duzu gehienetan praktikatu. Lasaitzen lagunduko dizu, eta gorputza oxigenatzen eta energiaz betetzen. Espero dut zuretzat lagungarri izatea, eta bideoa gustukoa baldin baduzu, harpidetu kanal honetan, eta jasoko dituzu gainontzekoak. Om Shanti.